Elur jausiak, naturaren indarraren erakustaldi bikainenetakoa. Elur tonak eta tonak maldan behera irristaka, kontrolik gabe, eta inor edo ezer aurrean topatzen badu txikizioa eraginez. Aditu batek aurreikus dezake horrelako bat non eta noiz gerta daitekeen. Dominic Font geologian doktorea da, eta elurrean espezializatu zen. Gaur erabaki bat hartu behar du. Belagoa komendatean elurra kentzeko makinek, elur jausien beldurrik gabe lan egin dezaketen esan behar du. Horretarako asko jakin behar da elurrari buruz. Zuria dela bakarrik ez. Siempre es más o menos blanca, pero beti da zuria gutxi gora bera, baina ez da elur bat bestearen berdina. Elurra momentu jakin batean dagoen egoera meteorologikoaren isla baino ez da. La nieve lleva registrado como un ADN que te DNA moduko bat du, zeinak esaten duen zein baldintzatan egin zuen eta pilatu zen. en el momento de precipitar y de apilarse de Laponiarrek elurrari deitzeko hitz mordoa dutela esaten da. Zuk zenbat elur mota ezagutzen duzu? las que conocemos aquí. Hemengoak gehienak izarrez osatutakoa, orratzak, ale finak. Granos finos, esos serían. Eta maluta horiek guztiek elur bana definitzen dute. Esos copos en función de la morfología. Baluta horiek guztiak lurrera iristean duten morfologiaren arabera, era batera edo bestera batzen dira. Se imbrican de una manera o de otra. O sea, no es lo mismo. Liburu edo marrazkietan agertzen diren izarrak adibidez, dituzten adarrengatik ederki lotzen dira beste izarrekin. Se imbrica muy bien con sus estrellas compañeras, por así decirlo. Hala ere, arrisku natural bati buruz ari gara, ez da matematika. Que no son matemáticas. Hau da aztertu beharreko gunea, Lakora mendi magala. Izaba eta Frantzia lotzen dituen Nafarroa 127 errepidea, hegalaren erdi-erditik doa. Hain justu, elur jausiak erortzen diren parajeetan zehar. Bidea inork erabiliko ez balu arazorik ez, baina bertan dira erronkariko iraupen eski estazioa eta aretekoa alpinoa egiteko. Denei interesatzen zaie errepidea garbi egon dadin. Eta hortxe, Dominiken beharra. Si tú acabaras de aterrizar aquí, digamos, y no Hementxe lur hartu eta azken orduetako meteorologiari buruz ezer jakingo ez bagenu? a través de la observación del paisaje y de Paisaiari eta elurrari begiratuz bakarrik informazio ugari lortzen ezake. a tener muchísima información, prácticamente toda, porque la nieve al igual que Elurrak la arena, basamortuko areak bezala arrastoak uzten ditu, jario bideak. permiten saber Hala jakin dezakezu, haizeak nondik jotzen zuen eta zer indarrez. a partir de ahí Izan den eguraldia ezagutu edo zenbat elur egin duen jakiteko, elur profil bat egin behar da. un perfil de nieve. Elur profil bat egiteko ez da puntako teknologiarik behar. Metroa, zerra bat, pala noski, labana, eta esperientzia handia, hori bai. Esperientzia eta jakinduria ezinbestekoak dira adibidez, laginketa non egin behar den erabakitzeko. Metro 5. Emaitzak baliogarriak izan daitezen, profila, toki adierazgarrian egin behar da. Hau da, altueraz eta orientazioz, elur jausi arriskua dagoen gunen ahalik eta antzekoen aukeratzea komeni da. Eta askotan horretarako, benetako arrisku lekuetara hurbildu behar da. Gaur, ez gara arriskutan ibiliko, hau simulazioa da. Elur jausi arriskua jakiteko erakustaldi bat egin. Hemen ez da arriskurik ez? Ez da elur jausi arriskurik. Aquí van apareciendo Ari dira geruza ezberdinak agertzen. distintas capas. La de arriba es Goikoa más húmeda bustiagoa da, behekoa baino. y la de Izan ere abajo- euria ari du. Ez dakit, elur guztia ez ote den. Sí. O sea, esta nieve, para entendernos, el día que precipitó... Elur hau egin zuenean, etzen orain denaren berdina. Temperatura igotzeak eta euriak aldatu egin du. Euriak elurraren urmaila igotzen du. Hau da, pisua eta dentsitatea, eta trinkotu egiten du. Elur jausi arriskua igo egiten da epe motzean, baina geruza trinkotua ala jaitsiz doa. No sé si veis que yo puedo Begira, aguantar hau eskutan hartu eta ez da puskatzen. Esto ya Trinkotuta dagoen seinale. una cierta cohesión. ¿Sí? Elur mota honi arrandegiko izotza ere deitzen diote adituek, malutak handiak direlako. Ia izotz bihurtuta fusioaren ondorioz.
Elurra elementu dinamikoa da, bizia, airea, ura eta izotza ditu osagai, baina eguraldiaren arabera proportzioak aldatu egiten dira. Hala, elur mota bakoitzak elur jausi desberdinak eragiten ditu. Erori berriak eta lehorrak elur xe jausiak eragiten ditu, abiadura handikoak eta suntsitzaileak. Temperatura igoala edo euria egiten badu, fusio jausiak gertatzen dira, mantxoak eta pisuak. Plakako jausiak geruzen arteko lotura ahulagatik sortzen dira, eta hauskorrak direlako. Elur honek zehazki ze elur jausi eragin dezakeen jakiteko bere ezaugarriak ezagutu behar dira. Zenbat geruzatan pilatu den, zenbatekoa den trinkotasuna. Labana bat nahikoa da geruza bakoitza non hasi eta non bukatzen den nabaritzeko. Toki batzuetan labana gelditu egiten da. Hori da geruza gogorragoa dagoela hor. Eta horrek esan nahi du, irristatzea gertatuko balitz, toki horretan goiko geruzek gainean labainduko luketela. Hemen dago bat. Hemen beste bat. Eta hemen lurra. Elurxe jausiak eta fusiokoak berez gertatzen dira askotan, baina plaka jausiak norbait gainean jartzen denean hasten dira, eskiatzaileren bat edo mendizaleren bat. Geruzen jarraikortasuna puskatzen du pisuak eta zartatu egiten dira. Biktima gehien eragiten dituen mota dira plaka jausiak. Elurra oso ezegonkorra bada, saio honetan pala erakuste hutsarekin erori egiten da blokea. Askotan moztuta bakarrik. Nik uste hemen egonkorra da geruza, eraldatu egin delako, baina ikus dezagun. Pala sartu eta ez da ezer gertatzen. Ea indar pixka batekin bultzatuta. Puskatu egin da. Gainera, lehen esan dugun bezala, geruza gogorragoetako batetik. Ikusten? Beste saio honetan, pala gaineko aldean ipintzen dugu, eta kolpeak emango dizkiogu. Elur geruza pitzatzen ote den ikusteko, eta batez ere, ea pitzadura zabaltzen den. Printzipioz, hemen ez luke hori gertatu behar, geruza nahiko homogeneoa delako, elur ezekoa. Puskatzen da, baina zabaldu ez. Eta zein litzateke zure epaia geruza hauek aztertu ondoren? Mailak bereizten dira, baina elur geruza aspergarri xamarra da. Euria egin du azken egunetan eta homogeneizatu egin da. Epaiak toki honetarako balio du bakarrik, eta errepide bazterreko elurraren profila da gainera. Benetako azterketa egiteko, elur jausiak sortzen diren guneetara hurbildu behar du Dominikek.